Gaurkoan ekainak 18 dugu, orain dela aspaldi ez dugula Patxi Urrutia ikusten, eta etorri zen azkenengo aldi horretatik gauza asko gertatu dira. Ongi etorri. Bale, mil esker. Eta bai, bai, gauz pilaka gertatu dire, azkeneko hastian ere baditu berria inbertze eta, bueno, gustora arituko gara uste dut gaur ere ez da bai hemen. Bai, ja, bakarrik gaur hasita gaur asko, gauza asko pasatuko dira gaur Urdangarin, espetxean sartu da, Manadakoarena erabakiko da gaur ere, jarraitzen duten kartzelan edo ez. Baina asteburu honetan bertan ere oso manifestazio erraldoia izan zen Altsasuko gazten auzia dela eta. Gauz berezi bat gertatu da asteburu honetan zerengatik inoiz. Edo zein gaia zela eta inoiz etzen inbertze jende bildu manifa batean Iruñan ni zautzen dudan biztertean eta badaket 36 baino lehen ere etzagola hundiagokorik. Hau izan da, erabat gauz berezia, jendeak erantzun egin du, jende asko beti erraten du hemen, ez dago zer egiterik, ez dago zer, ez dago zer bat dagoen, askotan eskorra gertzen da jendea, baina ikusi behar dugu jendeak noizbait ere konturatzen delaik, beren eskubideak, zapatuak direla edo, oraindik erantzuteko almen ikaragarria dauka, eta gehien bat Euskal Herriko eremuat edozein eremutan denean. Askotan guk izan dugu hemen eztabaida handi bat, ja Euskal Herria lau probintzitakoa zen edo nola zen, eta horrelako mobidetan solidaritate erakustako momentutan, argi geratura anaia garela lau probintzi egoaldeko lau probintziak, baita iparraldeko ikine, baina gehien bat lau aldekoak, eta bueno, pues, hoi aldarrikatzen genuena praktikara eramaten dugu, eta ikaragarria izan zen larun batekoa. Nik usinuele kalkulu egin nuen ez duzu sobera, 80.000 persona izan zitezkera, zergatik hainbertze eta hainbertze jende bat zegoen horrez. Eta bueno, zer gertatu da? Pues, jendeak ikusi du zentzurik gabeko justizia deitzen den zerbait aplikatzen dietela, eta askatasunak eta eskubideak kendu egiten dizkietela, eta bueno, pues, horren defensan, horiek ezkentzeko, eta eskubidoien defensan jende atera da. Gainera, jende gazte asko etorri da. Nik uste dut konturatu direla gazteak ere beste hauei egindakoa, beraiei ere egin dezaioketela edo zin egunez. Eta gero horren inguruan babestu behar dute beren etorkizuna. Baina hemen nik uste dut herrian konfiantza izan behar dugula, herria badaki momentu batean bere eskubidea defendatu behar dituela eta kalera atera behar duela, eta bueno, nik uste dut gaurko gunean Madrilen horni bueltaka ibiliko direla, azken finean beraien akasik eragarria izan da inbertze jendetza biltzea, beraien irain baten ondoren, ez? Eta bueno, oso pozik egoteko zerbait da, eta baita ere inbertze jende eszeptiko egoten dena, beti erraten dutena, bai, baina ez dakita hoa egiten den, bai, irakutsi behar zeio begirazazu. Hemen arazua dago gauza kongi planteatu behar direla, gauza kongi landu behar direla, baina gu bertze gizarte bat, antolatzeko gai izan gaitezkela edo zein momentutan. Bai, jendea ez dagoela lo, azkenean ikusten dugula eta erreakzionatzen dugula. Jendea ez dagoela eta gero, bueno, pues, eske pilatu egiten dira beraien irainak herriaren kontra, ez? Baina hemen Guardia Zibila dugu tartean gai honen inguruan, ez? Eta Guardia Zibila inoiz ez da inoen ongi ikusia izan. Bueno, Casas Viejasko anarkista batzuk barnean sartute kiskai egizituzten tiroka eta sumantzien eta erreziren gaur orai egin dute luzuzko hotel bat antxe bertan, leku hartan bertan, baina bueno, Guardia Zibilen historioan beltza da, beltza baino beltzoa gau. Eta hoi, Casas, hoi da gehien bat ezaguna izan dena eta gainera egin izan duten astakeririk haundiena, ez? Eta orai badirudi Guardia Zibila berriz ere hemen bere podorea edo erakusten ari dela. Baditu hemen ekitaldi batzuk oso arriskutsuak izan direnak eta bueno, oso gogorrak. Alde batetik hemen gertatu den Altsasun. Altsasun badakigu lehenbiziko egunetan polizi foral ari zen arduratzen gau hortan gertatutakoaz, Madrilko Guardia Zibileko jefe bat etorri zen eta aldatu zen arras. Ordura arte duz liskar bat besterik izan etzena, gertatu zen terrorismo ekintza ikaragarri bat, ez? Eta karo, hoi Guardia Zibilek egin zuen, ikusi du gure Guardia Zibila Patxi Zamorarekin, kontuzeko bozera mailarekin egindakoa, bere lanerako bidea etxi egin dio eta ez dio, debekatu dio bere lanera joatea. Nola kentzelatzaio persona bati bere lanera urbiltzeko eskubidea? Nio nau ikaragarria da, nahiz eta persona bakarra, nahiz eta
ez hain ezaguna izan, baina nik eragarria da, zuri erraten da zutela bier zu, ez zara mendi pastuko zu ezin zara zure lanak eta zertaz, nik errandu dalako takitxo. Eta hoi ere hor dugu, ez? Eta begira, gero Guardia Zibilarekin badakigu zer den Guardia Zibila. Etxarrin lehen liskarrak izaten ziren gaur bai eta bier ere, egun batean bai eta ondokoan ere. Eta beti Guardia Zibilekin animereko liskarrak izan ziren, Guardia Zibilak lekutu ziren, eta etxarri ja ez dugu liskarrik moduetako liskarria finiz izan ziren, ez? Horrein dela urte batzuk ere gogoan dut urriaren 12an, kuartelian mozkortute Leitzan ole ibili ziren provokatzen ostatu batzutan. Badugu bertza Guardia Zibil bat ere Leitzakoa atrazena eta kuartelera tiroka hasi zena. Eta ze pastu zen hemen, hoiei ere horrelako zigorrak eman dizkiete, baina Guardia Zibila dago leku guzietan, hala da, nik ere txikitan kusiatut tirokatutako jendeak hilak. Eta hori egizan ziren herrian, hori dela 60 urtere Guardia Zibilak tirokaitu ziren beraien artean. Erren, Guardia Zibilak beti problemak sortu ditu eta Guardia Zibila nabari da. Kasu honetan gainera berriz podorioa hartzen ari dela eta Guardia Zibila podorioa hartzen duen bizpertean, hoie gainera buruan, bueno, pues ondorio txarrak, hoie buruan oso gutxi dute besota nahiko, eta mosketoia balin badute asko, askoz gehiago, baina buruak utza dute, hoie jotzeko besterik ez dire. Eta bueno, hemen aldarrikatu behar duguna da Guardia Zibila kanpora. Orain dela 40 urte aldarrikatu genuen indar represiboak kanpora, eta hori ere berriz, hoi gaur berbera egiten eskatu behar dugu, zeren gaur Altsasun egin dutena, etzi egin dezakete Leitzan, edo egin dezakete Lizonden, egin dezakete edozein lekutan. Horiek hortarako dire, jendi zorratzeko, eta besterik ez duk, Guardia Zibil bat, kusten duzunean, beti beldurra. Sortzen zaitzun, lehenbiziko sentimentua edo lehenbiziko ideia, beldurra da. Zer inizein duten gaizki, eta ja, gelditzen bali madatzute, bueno, ja, guk zertaz behar dugu beldurpean bizi. Ez algara bizitzena libre, horiek ikusi gabe. Eta badakik, horiek desagertzen badire, azkatasun gehiago izango dugule, libreago izango garela. Gaia ez da berria, izan ere orain dela aste batzuk ez dakit sententzia atera zenean Altsasuko iburuz ari naiz, edo atxiloketak gertatu zirenean Altsasun, koinziditu zuen zela Lorkaren jaiotzaren urte hurrena. Eta hor ere, atera ziren berriro bere olerkiak ere romantzero gitano eta horietan ere Guardia Zibilaren irudia ez dela oso ongi ikusten. Ez que Guardia Zibilak bereziki, historian bereziki lotu izan dire Egiptoren kontra. Eta klaro, normalean hauek sortu ziren eremu zabalak eta aberatzen eremuak eta landak babesteko. Eta klaro, Egiptoak hor dabiltzara atedunet eta gozea zudenean hartzen altzuten bidean zegoen arboletatik fruta eta hola. Eta orduan Guardia Zibile gainera askoz ere arruago sentitzen ziren Egiptoen aurrean. Beraie Guardia Zibileak pobrea ziren, baina Egiptoak baino pobreago. Eta bakitu zer den, ni baino gutio eiduritzen zaiden norbaiten kontra beti errexe egiten dut, zerbait oker. Eta hori gertatu zen, eta honek erakusten du Guardia Zibilaren jarrera zein den Lorka hortarako maisu izan da, eta horren inguruan asko irakutsi dugu, asko berak irakutsi dugu norduen, eta zoritxarrez guk geuk ere geren kabuz asko ikasi dugu Guardia Zibilara zer izan den. Lehen, adibidez, Baztango herri gehienetan kuartela bat zegoen. Hor, kontrabandoa zela tetzela, baina kuartela bat zegoen. Gu militartuek ibilitzen gara beti hemen Guardia Zibilen inguruan, eta gu badakigu Guardia Zibila zer den. Arazoak sortzeko modurik oberen herri batean da kuartel bat jartzea, Guardia Zibil kuartel bat jartzea. Gaur espada zaude tranquil bihar edo etzi, Leitzako hortan bezala hori daukat gogoa, baina horrelako hainbertze gertatu izan dira hemen. Lehen, aipatu duzu, asteburu honetan ikusitako irudioiek, 80.000 pertsonara iritsi zirela ere, aipatu, osea, esan da 80.000 eta 80.000-ren tartean. Eta horrek eragina izango du, noski baietz, eta gainera katalan asko ikusi ziren, ere Manifan, lehen ere esan duzulako hemengo jende asko, lau probintzietatik, iparraldetik, baina ere katalan asko. Eta autobusak jarri zituzten ere Espainiako leku askoetatik. Hau momentuz hor ditugu gazteak hemendik oso urrun, eta hori ere jarraitzen du eztabaida presoen hurbilketaren inguruan. Hau, begira, preso egon garenok badakigu zer den hori, berze baino nobeki eta familikoak ere
Zeren preso baten momentu txarrena da bizitaren eguna. Beti kezkan zaude zerbait gertatuko ote zitzaion, gertatuko zaien heldu direnei. Zertaz, hainbertze kilometro egin behar dituzte, bidei luzeak eta oso neketsuak dire, eta oso momentu txarra dire beti beldurroideko zuli baino. Orai, orokorrean begiratuta, ez dago eskubiderik norbeiti berak deus egin gabe zigor bat jasanaraztea. Eta hori da familiei, presuen familiei egiten zaiena. Ematen zaie beraiei ere bere zigorra, eta zigorra da aste buruero ehunka edo milaka kilometro egin behar bereen laguna edo semea edo aita edo izan daitekena bizitatzeko. Eta hori ez onarte zina da, askoz ere gehiago gainera konstituzioa geratzen duela kartzela bergiz arteratzeko balitz, Altsasuko ez dute inun hoi egin beharrik, horiek normala errai dut, ez dute arazo gehiago horik ez, baina bergiz arteratze hori ez dute praktikara eramaten, kartzela dire bakar-bakarrik kastigatzeko, zigortzeko, zafratzeko, dauden eremu edo dagoen antolaketa bat. Eta gainera kartzelean eskubide guziak kendu egiten dizkizute, eta bueno, hor daude preso katalanak, hor daude Altsasukoak, eta hor daude bertze presoak ere euskal presoak, horiek urteak dara mazkite gainera baldintza okerrenetan, kartzeletako zoko ilunetan sartuak, baina bueno, gainera beraien familiak egin behar dituzte 1000-2000 kilometra adibidez Aljezirasera duazenak eta horrelakoak, ez? Uste dut gainera gaurko egunean, bueno, Altsasukoak ez du ez buruik, ez hankik, ez deus ere, begira Urdangarin gala nahi zuen kartzelera. Hauek, zertaz ez dut etorri behar ere, askoz ere arriskutsuago da Urdangarin, horrek ebatsi dezakelako, zedo zein momentuten, eta bakizu gainera lapurretak behin hasiz geroz horrek beti gehiu eskatzen duela. Arrai dut, berak izen dezake berriz ere errepikatzeko arrisku gehiago, ez? Baina berari utzi diote horta, gainerako Altsasuko presoak zertaz ez. Kataluniako presoak nola eraman behar dituzte Madrilera, zertako ez dituzte Katalunian utzi behar eta hemen, bertze gainerako preso euskaldunak zertaz eraman behar dituzte Argeliz, hortxe bat dugu kartzela bat utxik dagoena, baina eta guztiz mendekua besterik bilatzen ez da gizarte honetan. Eta horrelako astakeriek egiten dituztenean podoretik normala da momentu batean edo bertzean jendea altxatzea eta jendeak, bueno, pues larrun batean eman zuen bezalako erantzunik ematea. Lau egunez, egoera erabat aldatu da, zerengatik, Rajoyk uste zuen ja dena lotu ez duela bi urtetarako, eta bat batean eta 10 egunen barruan, dena gantzaio pikutara. Nik unekin, zer nolako irakurketa egiten dut? Egiten dut, jendea erne badago, jendea arduratsu jokatzen balin badu, eta jendea lanerako eta borrokarako prest balin badago, aldaketak egin dezazkegu eta bertze gizarte baten sorreran parte hartu dezakegu. Uste duzu sortu den gobernu berriarekin aldaketak egongo direla? Uff, hoi jangoikoaren existentziaren sinestia bezala da. Oso gauzaia ez delakotz ikusten eta ikusten dena kontrakoa delakotz. Baina zazo, aldaketaren bat egin beharko dute. Dena den, jarri dira denak erraten, mutua geratu zaigula presidentea. Ez du adierazpenik egiten, ez du duzeraten azkeneko unetan. Baina badire, ezkor izateko badire iru dato, nik uste dut. Alde batetik, eskuin muturreko bozera mailia izan dena Katalunian jarri dute atzerri ministroa. Josep Borrell, bera Manifa erraldoietan eskuin muturrak Vox tartean eta deitu dituztenak, bera izan da komunikadoa irakurri duena eta bera da agertu da horko bozera maile bezala. Bertze aldetik, hor dugu, Guardia Zibilen morroi izan dako torturatzailea, beraiekin batera edo torturaren laguntzailea izan dena, edo derrigorrezko beharra behartua zena edo, derrigorrez bere lana beharrezkoa zena, Grande Marlaska egin dute ministro. Eta gero, Europan diru nagusien mesedetan lanean aritutako buru belarri jarri dute ekonomia, emakumea jarri dute ekonomia buru. Hori edenak ikusi eta hiru eremu importantenak hasi gobernuan bai, ogasuna bai, justizia eta atzerri harremanak,
Horiek, bueno, demokratako kutsuik ez dute ezagutura egin. Eta nik uste dut horrek ez, nolabait ez gaituela optimista izateko aukera gehiegi eskaintzen. Bueno, migrazio politikei dagokienez, Aquariuseko etorkinen kasuan hor, ze erabaki... Gobernu hau derrigortuetako keinu batzuk egitera, eta hor keinu bat adibidez egin du, baina keinu bat, besteriko ez delako zoi, gainera orai, barreatuko dira, eta ez dakigu zer gertatuko den, hemen dibile betetara, kusi beharko dugu, baina bueno, dena den oso positiboa da, eta interesgarria da, gainera ez da bai da, berriz ere piztu eta sortu da, baina hemen gertatzen dena da, eske horrelakoak ez zuen izan behar gauz berezi bat, hau beharko zuen eguneroko zerbait, zerengatik 100.000 ari dira hiltzen, Mediterraneoan egunero, eta noiztik dago debekatua, noiztik existitzen da emigrazio ilegala, zer da hitzo ilegala emigrazioari josteko? Hoi ez din sinetsi, hemendik 100 eta 1000 nafar, emigratu egin dute, egin dugu. Eta gangara, hainbertze lekutara. Nire herritik golpean nik 8-9 urte nituelek, iguala, hogei, oite bos gazte, dena batean galtziren Kaliforniara, hartzain. Eta hemen ikusi dut gero herri beratik ere, bai erremolatxara, bai Alemaniara, bai ardoa maazpietara, kandire lanera. Eta bak, historian zehar, gizakiok beti mugitu gara leku batetik bertzera, gure janariaren bila. Usoak ere egiten dute gizpin bidaia, emigrazioa, beraien jateko. Eta ez ditugu ilegalak, deklaratu oraindik. Eta persona bai ilegalak ez hori da, kapitalismoa edo trampa egin nahi dutenak, beraiek dena ongi menperatzeko eta ongi kontrolatzeko, asmatu duten zerbait, eta gainerako gehienok ari dira errepikatzen. Gu gainera herri, emigrante batekoa garenok, ezin dugu onartu emigrazio ilegale. Emigrazioa da, emigrazio eta putio. Eta edonork bizi balin bada eta mundura torri balin bada, edonork badu eskubidea hemengo ondasunetei zerbitzatuta jateko. Gaurko egunean badago emigrazio bat, kapitalen emigrazio eta kapitalek egiten dute katen diren lekure dena lapurtu. Bestez, begiratu Ego Afrikan eta begiratu Ego Ameriketan ere. Denak gaten dirarat dirua ebastera. Ebastera negozioa deitzen dute, baina diru ebastera. Oraintxe berian Perun, ari dire indio, inbertzi indioen eremuan dagoen ura hori kentzen. Eta karo, zertai biziko dire, non biziko dire behin ez du import, nontan ere negozioa ongi duan zein portu, bertan sortu eta bertian bizi izan den indioen bizitza. Horrek ez du. Eta horrengatik, hoi oso fuertia da horrelako gozak egitea. Eta gaur egin dena positibotzat eman behar dugu. Baina, bueno, erran behar dugu hau ez dela deus. Askoz eta askoz ere gehiago egin beharko zela. Eta hemen, etorkinak guri bertzetan onartu gaituzten modu berberean guk ere onartu egin behar ditugu hemen etorkinak. Etorkinak lan bilan dabiltza, etorkinak jakiaren bila dabiltza eta bizi hobe batean atzetik dabiltza. Eta gaurko egunean, erten dute ere piratak direla, begira, nik izan ditut laguna portugez pasan ibilitakoak, eta ez ziren piratak. Oso normalak, eta bueno, jornal bat ateratzen zuten. Baina horren errua, ez dago pasatzaile horretan, horren errua dago gure gizartea modu honetan antolatzen duten horietan. Zerengatik, untzia undibet patuko balute, Tripolin, eta Frantziara eramateko adibidez, hor sartzen alko ziren 5.000, eta etzen inolako arriskurik izanen, eta dena bizirik iritsiko zinen. Baina, ze pasten da, errua dago Europar lehendakari eta arduradun politikoen esku. Beraiek dire egiazko hiltzailea, korrelako bat duiak hitu egiten direnean Mediterraneo itsasoan. Beno, lehen ere, aipatu egin duzu, zure kasuan adibidez ikusi egin duzula migrazio asko kolpea zela eta kolpetik frankismora pasako nahi zoren, eta gainera ere zer ikusia dauka, ze orain gobernu berri honek esan duen beste gauza bat agian proiektu bezala dagoela oraindik da, Franko atera nahi dutela erorien aranatik. Bai, bueno, zoritxarrez hemen memoriaren legea, egin zuten legek hor zuek zerbait egin zuen, baina hori ere, askoz ere eskaxa zen beharrei etzuen erantzuten, baina harata guztiz ere, hortek ez da deus ere bete. Azkenean, ez baitute aurrekonturik horri lotu, eta karo, dirurik gabe zein daiteke ezertxo ere egin, ez?
Eta, bueno, zuek beti izan du gauza bat, sartu delei gobernuan beti egin ditu keinu batzuk. Bat izan daiteke, adibidez, gostatzen, asko gostatzen ez diren keinua. Bat izan daiteke, adibidez, orai aipatu dugun etorkinena, untzioi horrela nola onartu duen. Eta beste bat izan daiteke Frankoaren gorputzarekin egingo zena. Orain dela 80 urteia lotsagarria den zerbait, 40 urte, lotsagarria den zerbait da Franco hor dagoela monumento handi batean, ohorezko leku batean hilta gero eta bueno, azken finean onartu egiten dena edo laudatu egiten dena da erailtzaile baten izena eta memoria, ez? Hmm. Eta bueno, hortik kendu behar dutela. Atzo eta gaur adierazpen desberdina dago, daude, zerengatik ministra bat zueko konseiluan ez dagoena, errandu uste duela, bueno, pues hoi, ongi aztertu beharko zela, norabait ere luzerako gutziz, bertzeadetik beste norbaitek errandu gau egingo luketela behala, bertzeadetik fatxak hasi dire mugitzen, ez dakigu ausarta izango den horreko gobernua hori aurre egiteko bai, nik uste dut, hau behar-beharrezko zerbait dela hemen monumentuan egin zena bezala errai dutorko gorpuzkinak atra, eta bueno, beren familia eman, bere gerra eman dezatera nahi duten ekura. Baina nik uste dut Frankoaren memoria eta Frankoaren hori denak, bueno, edo egizko memoria alde batetik erakutsi eta bertzaldetik, horiek ez dute inolako ohoreik merezi, baizik eta aritzere kontrakoaren, horiek hiltzaile miserable batzu besterik ez dira, izan Franco, eta hortik bere ohorerako diren gauz guztiak desagertarazi behar dire herrialde honetatik. Ora ikusiko dugu ere PSOE ausartzen den eskuinen kontra zerbait egiten edo normalian egin izan duen bezala, bertzetan egin izan duen bezala, berriz ere atzera egingo duen eskuinari arrazoia emanez, ez? Dena den oso pozik egongo ginateke, hoi desegin egiten balin bazen, kontutan edukiz gainera horren ere ikuntzan ere, hainbertze jende karpatu zutela miserie eta baita eriotza ere. Eta bueno, pues, gure historia jakin behar dugu, eta guri historiari errespetu bat egin behar dugu, eta nik uste dut, hortik Franco bota, egin behar dela emizeko duza, monumentoi ere bueno, bota edo zerbait horrelako zerbait egin beharko da. Eta, bueno, pues, horregongo gara, baina Franco hiltzaile, ere hiltzaile handi bat izan zen bezala, tratatu egin behar da, bai memorian eta baita bueno, kalean agertu daitezken eraikuntzetan ere. Bai, bera, omenaldi hori daukan bitartean, berak, bitartean errepublikarazko fosetan daudelako identifikatu gabe, oraindik. Bai, karo, berak hildako inbertzen gainean dago berriz ere, ez? Eta, bueno, pues, hoi dena, hemen ere baditu oraindik inbertze, oraindik bide bazterretan daudenak. Eta, bueno, memoria landu behar omen da, oraiko memoria landu behar omen da, baina lehenagokoa ez, baina hemen badagoa inbertze zur, karretera bazterretan, eta inbertze familia hoien atzetik hoien bila dabiltzanak, eta ni uste dut hau ere tamalgarria dela inbertze urten buruan oraindik horrelaxen egotea, hoi Alemanian edo Italian fasistak nagusitu izan ziren leku hoietan, ez da holakorik gertatu inondik ere, baina hemen dirudienez, bueno, erailtzaileak goraipatu egiten dira. Gainera hori 75-etik hil zela, hau oraindik bizirik dagoen eztabaida bat da eta hor jarraitzen du. Eta ere 70-ko hamarkada horretatik jarraitzen duen beste eztabaida bat eta kasu ireki bat da 78-ko Sanferminak eta orain dela bi aste Iruñeko udalak egin zuen ekitaldi instituzional bat biktimen omenez. Bai, bueno, ohore bat izan da 40 urtez atxikitzea memoria hori. Eta hor buru belarri egon gara zenbaitzuk, Germanen lagunak, orduan, eta kamaradak, orduko kamaradak memorioi mantentzen, eta nik uste dut aurten 40. Urteurrenean lan berezi bat egin dutela gure ekideek, eta bueno, pues, berezi izango dela egun hori, eta bai ere orai arte, urtarriletik hasite, orai arte eraman den lana, ez? Hemen gertatu zen sarraski ikaragarri bat, gau batez, hori ere prestatua zen, orai, Guardia Zibilen ordez orduan polizia nazionalak izan ziren, Guardia Zibilen ziren, dena den prestatu ezeukaten dena, zeren gati gatzalde hartan bertan ipastu nintzen, zezen plazen gibeleko aldetik, eta hor, bueno, bat zeuden jipak, bertze inoiz ez bezala, lorbarian bi hiru izaten ziren, eta igual bat ziren ama hiru edo ama bostor zeudenak, ez? Eta, bueno, argi nabari zen hor zerbait arraroa gertatzen zela edo gertatu behar zela, eta alaxen gertatu zen.
tirokatu zituzten zenbait jendek, oso ekitaldi hortan zukoraia aipatu duzun, ekitaldi hortan balaz zauritutako batek hitz egin zuen, gainera nola bala sartu zaion ez dain ondik, bi hiru birikak ez da izer gehiago eta gero, eta horrendik bala barnean dauka, ezin delakotz atera edo oso arriskutsua delakotz hori ateratzea, zenbat egun pastu zituen ubin, zen nolako egoeretan bizi behar izan zuen, zenbat denbora behar izan zuen, sendatzeko fizikoki eta baita ere psikologikoki, eta karo, oidenaren nahi dute estali, eta horren arduradu nagusia Martin Villa, hor da bil oraindik. Hauek prestatu ez zuten, hau dena prestatu ez zuten, bueno, pues, orduan zegoen eztabaidan, Nafar euskalduna da, etzen euskalduna, eztabaida hori, ez? Eta norabait ere nahi zuten zigortu Nafarroan, bertze bat zuten egin zuten bezala, zigortu espreski, kentzeko, burutik kentzeko, gure euskalduntasuna edo gure solidaritate kutsua edo indarra, bertze Euskal Herriko provintziekin batera, bueno, erranez hemen liskara besterik etzegoela, euskaldunak etortzen zirelaik Sanferminetara zerengatik larun bat azen egun hoi, eta egun horretan Sanferminak izaten zuten egun bat el Dia de los Gipuzkoanos. Orduan etzeko noraiko autorik, etzeko nolako jendetza mugitzeko erreztasunik, ez da oraiko dirutzare, dirua ere inbestegaztasko zare jende gutio bat ortzen zen, baina egun horretan, claro, lana bukatu dute, tozen ziren Gipuzkoarra gehien bat, eta horretaz erraten zitzaien. Egun hori bereziki aukeratu zuten olako sarraskia egiteko, ez? Ikaragarria izan zen, baina duintasunez gainezka gaudela herriunten berriz ere irakutsi behar dugu, zeren 40 urten buruan guk ez du etxitzen, eta guk memoria berreskuratu nahi dugu, eta zer gertatu zen, ere bai, eta orduko arduradunak salatu eta baita epaitu ere. Hemen, ez dago eskubiderik, beraiek podorian edo poderiaren babesa daukatelakotz, deus egin ez balute bezala, mendik aurrera segitzea. Herriaren elkartasuna ere, orain dela bi aste erakutsi zen, gure eskudago ekitaldi horrekin. Ez que hemen, herri hau inkreible da, hemen gertatzen den ez da, bestetan gertatzen. Bai, egunta, irurogei eta mar mila persona, ez da izan bat, bildu ziren egun hortan, bueno, pues Euskal Herriaren izaera, nolapit ere aldarrikatzeko eta gure erabakitzeko eskubidea nahi dugu inondik ere eduki. Eta bueno, begitazazu, hau oso adierazgarria eta ederra izan da. Baina niretzat azkeneko gunetan adierazgarrien izan dena da, jakintzenean Alsosukoen zigorra, ez da egit hiru orduen buruan, Gaztelukoen parantzala 1.000-5.000 persona bildu ziren berehala. Erran nahi dut, gizarte honek horrelako ekintza batzuk egiteko gaitasunik duenean, solidaritatea buru edo ikur duenean, hau da, herri zoragarri batean bizi gara eta herri zoragarri horrek berritzere eskatzen du guk geuk nahi dugule erabaki gure etorkizuna. Ez dugu eskatzen, ez dugu biolentziarik, ez dugu dirurik, ez dugu deusik eskatzen baizikena eta gure duintasuna eta gure erabakitzeko eskubidea aldarrikatu egiten dugu, eta erraten dugu, utzi guri bakean, guk antolatuko dugu, edo zuk uste duzu, ez da gehiago sortu zinelako, edo trikornio bat gure onpatu zinelako, zuk daukazule erabakitzeko zure etorkizuna eta gurea ere bai bidena bat. Ez ez, guk ez dugu Madrid dair bati errainen zer egin behar duen edo nola egin behar duen edo, ez dugu deus ere debekatuko, berak erabaki dezala eta egin dezala bera iduritzen zaiona. Eta guk hoxe aldarrikatzen dugu. Eta bueno, horrelako aldarrikapenare, gero eta gehiago sozializatu egiten da, kalera ateratzen da, gauz asko bat daude hemen gertatzen ari direnak, orain dela urte batzuk gertatu zenarekin konparatzen bari medugu. Eta detailitxo bat errein dutut, erregea zen San Dios, inorretzen, bueno, zen perfektua zen, bueno, horren astakeri guztiak, horren mozkorrale guztiak dena girriz. Nena da, que grazioso errantzioli, poko no te callas, Chavezi errantzionean, ez? Eta orain, erregeitza zen, larre letxe. Eta orain bat batean aurkeztu gertatu da, premios Girona edo, enban behar zituela erregeak, oraiko erregeak, eta Gironak ez du erregea onartu. Igorri dio mezu bat erranez, ez dela ongietorria eta udalak eta preso politikoa bat daudela. Bizkitartean, udalak ez diola lekurik utziko, leku publikorik utziko bere ekitaldi egiteko. Ganda ondoko herrira, eta ondoko herrian bilera egindute udalean errateko erregea hortik kanpora ez dutela ikusi nahi, ez dutela nahi. Eta bueno, jole, erregea hola, beren ere muan dauden zenbait herrietik botai izatea,
oso, oso fuertea da. Horrek erran nahi du, gizarteak bere eskubideak eta bere erabakitzeko eskubideak nolabait ere berreskuratzen ari dela eta pausu oso importanteak ematen ari dela. Oraindik ez da aldaketa horietan egizan, baina pixkanaka ari gara pausuak egiten, pausuak ematen. Eta pausu horien ondorioz aldatuko dire horrelako gauzak, eta bueno, niri oso adierazgarria iduritzen zait, adibidez, bai, alde batetik, egun hortan egin zen manifa, sententzia trazen egun zen manifa, zuk erranduzun hau ere oso oso interesgarria uresku dago ere, noi? Eta baita ere erregearekin Gironan gertatzen ari dena, unek erran nahi du, hemen gauzak erabat aldatzen ari dela, eta orain arte kontrola izan duten indar errepresiboak eta politikoak, geroz eta indar gutiago dutela, eta bueno, pues aurrera pausuak ematen ari garela. Hala ere, hori, lehen aipatutakoa, hemen daukagu gaur bertan Urdangarinek, bueno, Urdangarin sartu egin dela kartzelan, berak erabakitako kartzel batetan, eta gainera ere, bueno, emakumezkoen espetxe batetan, eta hor ez da izan gizon bakarra ere, Roldan Guardia Zibilen zuzendari ohia ere han egon zen, ustelkeria kasuengatik ere, baina bai, gutxinaka, gutxinaka, bagoaz, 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 zalantzari gabe bagoaz, eta bueno, pues inork ez zuen espero ere erregearen suia, horrearen koinatua horrelako egoera batean aurkitu duzela. Zertaz, moltene badakigulako bere suegroak kristoinak eta biera mandituela. Bueno, eta hor, importantea da erratea berritzera errepikatzea. Forbes da aldizkari bat non agertzen diren munduko aberatsenak eta zenbatzu diru dutela kalkuloak egiten dituzte, kalkulo batzuk, eta hor agertzen da erregea 1.800.000 milioi euroko aberastasuna daukala. Nondik dauka dirua? Pues adibidez, Iranen erosten den petrolio bidoi bakotxe indeko komisioa kobratzen du, bere erregia delako, komisioa kobratzen du poel morro. Eta, karo, deusgabe, Franko Hiltzelek, eskubat aintzinean eta bertziak ibelean zeukana, gaurko ginen, inbertzen milion dago. Estatu honetan denek badakigu erregeak ebatxe duela, eta pesazu ja hain argi dagoen ebatxe duela, non konstituzioan erraten dute berari ezin zaiola epaitu ebasteagatik. Osak, hor ikusten da argi, bueno, baduela ez, baina, eta horren hortan gaude, baina, bueno, bagoaz, bagoaz, eta aldatuko ditugu gauzoiek denak, eta, bueno, Urdangarin hor dagoela, baina, atarako dute segurezki saiatuko dira, baina ez du import, sartu da, eta urrengoan gehiago egongo da, eta urrengoan, ja, zenbaitzok asidire erten ere erregeai ja zepasten dut. Badakigu konstituzioak ez duela, bueno, debekatu egiten duela bereri galdeketak egite horren inguran, baina, bueno, hor ere pausuren bat emango dugu, eta kusiko dugu etorkizunean. Baina, gizartean, guk, herriak, nola bitere, muitu egiten bali megara, eta guk gure esku hartzen bali meditugu erabakitzeko almen guziak, bueno, pues, bertze gizarte batean ere bizi gaitezke. Ba, ea hemendik 15 egunera zer gertatzen den, Patxi. Pues pensatzen du gauza asko gertatuko direla, zerengatik historia abiadura handian dabil azken bola duten, eta pensatzen dut frenatzeko orai denbora gehiago beharko dela. Momentuz behintzat hor abiadura politan bagoaz eta seguro berri asko agertuko direla berritzere. Ba, komentatuko ditugu. Oso ongi. Gero arte. Aio, aio, izan ongi.